Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur apirilak 3 dugu, astelena, eta gaurkoan 2 elkarrizketa izanen ditugu magazinean. Lehenik eta behin kirol kontuak izango ditugu hasiera batean, Alberto Barberenarekin izanen gara Nafarroako duatloi sprint modalitateko txapeldunarekin. Eta ondoren kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Patxi Urrutiarekin gaurkotasuneko gaiak landuko ditugu. Ondoren zaratak tartean gaurkoan kiriketan saioa izango dugu eta aste honetako hitzordu baten inguruko saioa izan ere korrikaren aurkezpena zentralen egin zutena ikusteko aukera izango dugu. Hori baino lehenago Aitziberriturriarekin eguneko lerroburu nagusiak ikusteko ordua iritsi zaigu. Arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Albisteekin hasteko, Nafarroako 10 udal handienek aurreko kontu egonkortasunari buruzko legea bertan behera uzteko eskatu diote Madrili, Iruñan egindako tokiko autonomia defendatzeko jardunaldian. Bertzalde itsaso dei Gaztelu artean egiteko azken goi-tentsioko linea ez da egingo. Espainiako gobernuaren ingurumen ebaluaziorako zuzendaritzak jakinarazi die proiektua atzera bota dutela. Aurrera jarraituz albisteekin, Nafarroako gobernuak eta sindikatuek aho batez onartu dituzte Nafarroako administrazio publikoetako langileen lan bizitza eta familia bateragarriak izateko neurriak. Eta eraso homofobo bat jasandu gazte batek Iruñean asteburuan. Kiroletan osasunak porrota atletiken aurkako Euskal Herrian gorritxoak ia ezinezko dute salbazioa lortzea azken postuan jarraitzen baitute 11 punturekin. Eta artean, Noe Bermejo artistaren arte instalazioak Ziudadelan egonen dira ikusgai hurrengo maiatzaren 28 arte. Eta albistekin bukatzeko, Zuberoatik Nafarroara pasatuko da berriro ere korrika. Eskerrik asko Aitziberriturria eguneko lerroburu nagusiak emateagatik. Orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara egunero bezala. Lerroburu nagusian gaurkoan, 6.000 nafar zeliakoak dira, 180 oraindik diagnostikatu gabe dago. Haurrak 2 urte izan baino lehen diagnostikatzen dituzte datuen arabera. Gaurko argazki nagusian Jesako urtegia daukagu eta albiste hau ekartzen dute gaurkoan argazki eta guzti. Jesa urtegiko presa berriak 76 metro ditu dagoeneko. Bukatzeko beste 2 albiste gehiago azalari dagokionez, osasunaren hauteskundeak abuztuan izanen dira eta amaitzeko Uharte Arakilgo istripuan hil zirenei omenaldia egin diete asteburu honetan. Aurrera egin dezagun gaurko Diario de Noticias egunkariarekin. 910.765 dei jasotzen ditu SOS Nafarroak urtean, 137 desegokiak direla aipatzen dute lerroburu nagusian. Barne Kontseilaritzak 112 telefonoa hobetzeko plan bat bultzatu egin du. Bestalde lerroburu txikiago batean, udaltzaingoa Iruñean gertatutako eraso homofobo bat ikertzen ari da. Eta gaurko argazki nagusian hezkuntza kontuak, herriaren ikastetxea, landa eremuetako zentroetan 3.000 ikasle biltzen dira, 3 eta 12 urte bitartekoak. Eta gaurko argazkiko protagonistak, Etxalar herriko haur guraso eta irakasleak ditugu herriko frontoian. Bukatzeko Euskadiko itzulia Gazteluko plazatik hasiko da gaur bertan. Eta aurrera egin dezagun gaurko gara egunkariko azalarekin, lerroburu nagusian nazioarteko ezbehar baten berri ematen digute, Kolonbiako tragedia aldaketa klimatikoaren eraginez izan dela diote. Ibaien urmailaren igoerak 200 hildako eta 100 desagertu eragin ditu Kolonbian.
Bestalde, gaurko argazki protagonistan etxerateko kideak ditugu, etxeratek sakabanaketarekin bukatzeko konpromezua eskatu du. Atzo bertan, etxeraten 16. Asanblada Nazionala ospatu zen eta horren isla dugu gaurko argazki protagonista. Bukatzeko, Oiane Perea Arabako bertsolari txapeldunari elkarrizketa egiten diote gaurkoan, eta beraren adierazpen batzuekin bukatuko dugu azalaren analisia, barrutik kantatu nahi dut eta hala egiten dudanean ondo sentitzen naiz. Astelenetan berri egunkaririk ez daukagunez, bukatzeko Euskal Herri Irratiko agerkariari dagokionez, gaurko azalean, Zuberoatik Nafarroara itzuliko da lekukoa eta irudi batzuk ikusteko aukera izanen dugu, bideo bat hortxe Lizarrako bideo bat daukagu azalean, bestalde Iruñan 29.000 lagun bizi dira pobrezia energetikoan eta datu gehiago ikusi ditzakegu albistaren barrualdean. Eta bukatzeko Mikel San Sebastian Lesakako presoaren lagun batek autoistripua izan du eta albistean irakur dezakegun moduan onik dago. Apirilak 3 dugu gaurkoan astelene, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Nafarroako 10 udal handienek eta merindade burukoek Madrilgo gobernua premiatzea hitzartu dute aurrekontu egonkortasunari buruzko legea indargabetu dezan. Iruñak jardunaldi bat bultzatu du, nondik mozio bat sortu baita toki autonomia defendatzeko eta kolokan jartzeko zorraren ordainketa lehenetsita ezarritako gastu muga. Kultura kontuekin aurrera jarraituz, Noe Bermejo artista leondarrak Zitadelako labea argazki kamera bilakatu du, oroitzea, gogoratzea, ahaztea erakusketarekin. Argazki, marko, marrazki, eskema eta objektuez osatutako instalazioak maiatzaren 28 arte ikus daitezke. Iruñarekin aurrera segituz, udalak 6 emakume aitzindari eta nerabe bati omenaldia eginen die Lezkairuko plaza bati izena emanez. Parque de las Pioneras eta Maravillas Lamberto plaza izanen dira 1936ko Gerra Zibilean hil zituzten emakume hauek. Energia pobreziaren inguruan Iruñan jasaten dutenen profila honakoa da, Iturriurriko familiak 3. adina gazte emantzipatuak eta guraso bakarreko etxeak. Udalak gai honi heltzeko ikerketa bat egin du. Eta bestalde astelehen eta asteartean Sarasate pasealekua itxita egonen da Euskadiko txirrindula itzulia dela eta eguerdiko ordu batak aldera aterako dira 2 etapak gaur eta bihar. Eta San Francisco liburutegiak haurrentzako tailerrak eskainiko ditu, artea eta hezkuntza uztartuko dituzte, hitz margotuak tailerraren bidez. Gaurtik aurrera eman daiteke izena tailer honetan. Eta ikastaro eta tailerrekin aurrera jarraituz, konpainia zentroak eskaintzen dituen 17 ikastaroetan izen emateko epea irekita dago gaurtik aurrera, ikastaroak apirila eta ekaina bitartean izango dira. Zinema forum bat ospatuko da Iruñean ere, giza eskubideen ingurukoa Gaztediaren etxean eta Kondestable jauregian, IPES elkarteak antolatutako 6 saio izanen dira guztira, apirila eta maiatza bitartean. Iruña alde batera utzita joan gaitezen lehenik eta behin Antsoain aldera astelenero bezala, Antsoaingo aurrekontu parte hartzaileetarako oinarriak argitaratu dituzte 2017 urterako Antsoaingo aurrekontu parte hartzailea 20.000 eurorekin hornituta egonen da. Proposamenak aurkeztu beharko dira, inprimaki berezietan udalaren web orrian ere eskuragarri egonen direnak eta Antsoaingo udalan izanen dira ere. Goizeko 8:30 ordu 2 aurkeztu daitezke apirilaren 3-tik 28-ra. Eta bestalde ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zergari dagokionez, ordainagiriak ibilgailuen pertsona titularren bizilekuetara bidali dira, borondatezko ordainketaren azken eguna apirilak 20 izango da. Bestalde aste honetako hitzaldi batekin aurrera jarraituz,
la violación de los derechos humanos de las mujeres durante la Guerra Civil y el franquismo, apirilak 5 izango da hitzaldi hau Loza kaleko kulturgunean arratsaldeko 7:00. Eta bestalde, gizarte etxe komunitario berria Antzinako Osasun Etxeari dagokionez, hemendik gutxira ireki baino lehen auzolana eginen da helduden apirilaren 8 goizeko 10:00 ordu 2:00. Tokia garbitu, margotu eta txukuntzeko helburua izanen dute eta interesa duen orok telefonoz eman beharko du izena apirilaren 5 baino lehenago. Antsoin alde batera utzita joan gaitezen Aranguren ibarra aldera. Deialdia egin dute Aranguren aldean, kulturako teknikari lanpostua aldi baterako kontratazioarekin betetzeko izan gaien zerrenda, hautaproben bidez osatzeko. Deialdian parte hartzeko eskabideak apirilaren 18 baino lehenago egin beharko dira. Eta bestalde, Aranguren ibarreko udaleko muskulazio eta kardiogela eta kirol programaren garapenerako laguntza teknikorako zerbitzua esleitzeko lehiaketa argitaratu dute, eskaerak aurkezteko epea maiatzaren 12an bukatuko da. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera astelenero bezala, Lakuaren parkea hobetzeko proposamenen lehen espena, martxoaren 27tik astelena apirilaren 2 igandea Konstituzio parkea Lakuaren parkea hain zuzen ere hobetzeko egin diren proposamenak lehen esteko aukera izango da. Eta Barainainekin aurrera jarraituz, 23. Barainaingo titere jaialdia iragartzeko 13. kartel lehiaketaren epaimahaiak epaia eman du hurrengo kartela saritzeko. Egile irabazlea Dales Bida kartela izan da eta egilea Cristobal Aguilo Dominguez. Eta bestalde, Txinako pinturari buruzko erakusketa eta doako tailerra izanen dira Barainainen, gaur izanen dute Txinako pintura tailerra egiteko aukera eta erakusketa apirilaren 7 bitartean ikus daiteke kulturetxean. Eta aste hauetan, korrikaren inguruan 11 dira egiten ari diren ekimen eta ekitaldiak, gaurkoan horren lekuko izanen den beste bideo bat ikusteko aukera izanen dugu, Zaraitzu aldera joanen gara, izan ere bertako eskolan maniki erronka egin dute korrikaren inguruan, zirkorrika bestearen inguruan, eta hori ikusteko aukera izanen dugu jarraian. Mugidenok bai festara, atera gaitezen plazara, bidera atera gara, mundura atera gara, Zaraitzutik igaroko gara. Bat izan bat, egin bat, batzuk eta batzik bat, denok bat, bat eta batzuk gara onara euskara bat. Korrika egiteko gogoa, euskara da gure asmoa, esku artean lekukoa, bidera atera gara, korrika atera gara, Zaraitzutik igaroko gara. Azkarrika, guk euskaraz zukaika, badugu Kristoren lirika, bidera atera gara, mundura atera gara, Zaraitzutik igaroko gara. Bat izan bat, egin bat, batzuk eta batnik bat, denok bat, bat eta batzuk gara onara euskara bat mundu bat. Hizkuntza korrika indara, hitz egiteko beharra, euskara beti barra barra, bidera atera gara, korrika atera gara, Zaraitzutik igaroko gara.
batera, edo soilik ikustera, baina euskara bultzatzera, bidera atera gara zaraitzutik ibiliko gara. Izan bat, egin bat, batzuk eta bandik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Izan bat, egin bat, batzuk eta bandik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, kirol kontuak izanen ditugu lehenik eta behin astelehen honetan, Alberto Barberena izanen dugu Nafarroako duatloi txapelduna, eta bestalde batetik gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Patxi Urrutiarekin gaurkotasun gaiak landuko ditugu. Horren ondoren, zaratak tartean gaurkoan kiriketan izango dugu, korrikaren aurkezpena ikusiko dugu Iruñeko zentral aretoan.